arreto nire mugikorra mesedez. Bai. Nortzuk dira kapitaina? Ni, eta ni. David, nirekin. Bat, Andre nirekin. Zerrik asko. Orain etorriko naiz. Nire mugikorra! Ez! Ez dago nire mugikorra! Okay. Eta alatzen ditugu, bai. Zergatik izan zinen Gabrielen konplizea. Zer gertatzen da? Zergatik zinen Gabriel konplize. Gabrielek zorrak dituelako. Zer egiten zaude? Bidaliko dizut bizun bat. Eskerrik asko.